Galder da zuen Eibar Energia Hiriko kirol zuzendaria, denboraldi berria hasten, oraindik kostatzen ezagula hastea, bigarren karrera dugula eta zer moduz ikusten zu ekipoa aurtengo denboraldiako? Bueno, aurten esperantza handiakin, karrera dako zen, iaz baino gehiago da talde gaztiakin, baina gogotsu ikusten ditut txirrindulariak eta gogoa ungiakin hasi gara temporadia eta espero dugu lan segitzia eta ondo amaitzia. Zure bezalako taldea argi daka helburu dela txirrindulariak formatzea, juniorretatik afizionatuta moldatzea. Prozesu hortan pandemiak zaila jartzen ari dizkigu gauzak, baina zuek pixkanaka egiten ari zeat, ez? Bai, hombre, guk atzenien gustatzeaku gaztieri aukera emotia. Eta, bueno, 6 txirrindulari gazte hartu ditugu, juveniletatik pasau dianak, gipuzkoarrak. Eta, bueno, gaur 2 ekarri ditugu Aiztondora eta ikasi dizen zedan alako karrerak eta aukera emotea. Eta demostratu dizela ze gogodaken eta ze inaldaben. Zumaian burua pixkat erakustea lortu zen duten, batez termokin esperintea lehiatzen. Baten bat ona dakazue aurren ibiltzeko. Bai, bueno, ondiok ez dakiu bat emate hon leiken aurrean, baina esperantza badaukagu txirrindulari bai veterano batzuk igoeretan ondo dabizena, bai Mikel Peredo, Banos eta Imarra iztaran, Mikel Berazategi be asko mejorau da, eta Telmo be nahiko azkarra da, eta pasatzen ditu portuak, eta aukerak aukiko dituztela uste gu. Eta gero gazteak ikusiko ze goguak indaktozen, eta aukerak aukitzen da temporadan zehar. Zenperena, Eibar Energia Hiriko txirrindularia, denboraldi baten aurrean, pixkanaka, honen artean ibiltzen hasia zea, Zumaian bustu onda lortuta, eta guain ez da ondon sufritzea, baina burua erakusten saiatzea. Zer moduz hasi da denboraldia? Bueno, ondo hasi ginen Zumaian, baina nik uste oraindik ez gaudela obren nivelen, así que saiatu beharko gaur, aldan obren iten. Karrera luzea, eguraldi txarra, rekorridoare bastante aldapa, eta ez dakit ikusiko dugu. Eskanaka hobetzen zoaz, Zumaian, Ezorren hasi zinean, erritmoa hartzeko, zeintzuk dira zure helburuak aurtengo denboraldiako? Helburuako haingoz ez dazkat bat ere argi, batez ere taldea laguntzea, ahalik eta aurreren ibiltzea, pistare hortikan dago, ez dakit. Azkenean temporada bukaerarako prestatuko gea, ze ikasketekin eta ez dakat denbora asko, baina udara bukaerarako ahalik eta beren egoteko presta gaude. Zuk esan ezu, pista eta errepidea uztartzen dituzu, bietan ala bietan ondo hiltzeko gogua, ez? Bai, batez ere biak ahalik eta gehien kombinatzeko posibilitatearekin eta taldeak ere laguntzen dit, beraz horrekeo gogokin, vamos. Eskerrik asko eta sortea.